Iparrorratza eskulturaren aurrean Gasteizen Eusko Legebiltzarrean, Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko presidentea izan ditu buru ekitaldiak eta alderdi guztietako ordezkariak izan dituzte alboan, PP, Ciudadanos eta Vox kenduta. Memoria egunaren ekitaldi instituzional nagusia Gogora Memoriaren bizikidetzen eta Giza Eskubideen Institutuko egoitzan izango da, arratsaldeko 6etan Inigo Urkullu lehendakaria buru duela. Ordea Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan duen ordezkaritzak aurrea hartu nahi izan dio terrorismoaren biktimen aldeko memoria egunari eta egunaren bezperan ekitaldia antolatu du Portugaleteko udaletxean Espainiako barne ministro izandako Jose Barrionebok egindako adierazpenen ostean jakindina zegoen ordezkaritzak zer erreakzio izango zuen jakiteko eta Espainiako gobernuaren ordezkari Denis Itsasok aukera baliatu du gal existitu izana gaitzesteko. Izugarrikeria handia izan zelako eta estatuari kreditua eta zilegitasuna kendu ziolako. Arratsaldeon guztioi Itsasok gaineratu du galek ez zuela inoiz existitu behar eta nahigabea eragiten eta talioaren legea elikatzen baino ez duela lagundu horrek badago izonetan Gorka Urtaran Gasteizko alkateak eta Denis Itsaso Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak memoriaren plaza inauguratu dute Gasteizen aurreko irudietan ikusi duzuen bezalaxe postetxearen eta terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroaren atarian kokatuta dago. Hala ere gaurkoan Itsasok ez du Barrioneboren adierazpenen inguruko adierazpenik egin eta eskaini duen hitzaldian plazaren sinbolismoaz eta esan nahiaz aritu da soilik. Oroimenaren plaza hiriaren erdian iraganean nahigabea eragin zuten bidegabekeria guztien oroigarri izan nahi duten espazio oroitarazle berri bat da. Biktimak utzi zituzten bidegabekeriak zeinen duintasuna memoria politika publikoekin eta horrelako espazio publikoekin babestera behartuta gaude. Etxeratek ere elkarretaratza egin du Gasteizen Legebiltzarraren alboko General Loma plazan Euskal presoen sakabanaketaren ondorioz izandako istripuetan hildako 16 senideak eta espetxean hildako 35 euskal presoak izan ditu gogoan eta haiek ere biktima gisa aitortzeko eskatu dute. Erakundeen aldetik biktima ahaztuak izan direla eta ahaztura hori bakardadean jasan behar izan dutela salatu dute. Euskal Herria Bilduk bat egin du elkarretaratze horrekin. Bada memoria eguneko lerroburuak hauek laster gara bueltan gaiaren beste ertz batzuei heltzeko lehenago baina bada besterik gurean Nafarroako hauteskundeak ospatzeko 6 hilabete besterik ez direla geratzen foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida ospatu dute parlamentuan osoko bilkura berezia aukera ona izan ohi da momentuko argazki politikoa ateratzeko eta gobernuaren eta alderdiek posizioak azaleratzeko. Maria Txibite lehendakariak eman dio hasiera gaur eta bihar bitartean ospatuko den saio bereziari eta hortxe gobernu honek hitza bete eta lidergoa erakutsi duela defendatu du. Bestaldetik Norvegiako Statkraft enpresak bi parke eoliko eraikitzeko asmoa du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Azpeitia, Errezil eta Zestoan artean eraiki nahi du lehena, Piaspe izenekoa eta 32 milioi euro inguruko inbertsioa eskatuko du. Bigarren parkea da Aramaion aurkeztuko dutena eta Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren arteko mugan eraiki nahi dute. Guran gaur magazinean Inigo Ansolaen herriaren euskal erakundearen zuzendaria izan dugu, gonbidatu nagusi gisa eta
Statkraft enpresaren proposamena zaritu da. Luze izan ere, orain arte lankietza publiko-pribatuko proiektuak gailendu dira, baina askotan proiektu horiek enpresa pribatuek erosi dituzten, jabetza entitate horien esku gelditu delarik, naiz eta inbertsio publikoa jarritako kapitalaren erdia izan. Joera hori izan da, oraingoan formula aldatuta Statkraftek energiaren euskal erakundari eskua luzatu dio. Bada horren aurrean duten asmoa zaritu zaigu Antsola entzun. Dadin dauz momentu honetan proiektu bi, baina Espaini mailan beste proiektu batzu dugu ez, Europa mailan eta mundu mailan, ezta? Eta guk esaten dugune, bai Statkraft eta bai aixeindar gu eitzen gabizenak edo eta beste proiektu batzuk izenik aitzetu barik, ondo torrizek izango diez, azken baten danen preminia daukagu. Eta Statkraft zelan ez, baldintzak beteten boitxu, zalantza barik ondo torrizek izango da, preminia daukagu. 2021 Euskal Herrian 3.000 pertsona gehiago zeuden pobretzea arriskuan 2008an baino. Hau da, 44% gehiago gainera bilakera goranzkoa da eta joera estrukturala dela ohartarazi du Euskal Herriko eskubide sozialen kartak. Lan, pentsio, bizitza eta zerbitzu publiko duinen alde eta aberastasunaren banaketa justua eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuen kartak orain hilabete batzuk eta oraingoan aldarri horri helduta azaroaren 19an Euskal Herriko hiriburuetan protesta egingo du plataformak. Goiz honetan gainera, elkarretaratzak egin ditu Bilbon eta Iruñean aldarria zabaldu asmoz. Garbin Aranburu, Labeko koordinazio orokorra eta Amaia Muñoa, Elako idazkari nagusiaren ondokoa. Errenten eskualdatze bat ematen ari da, langileen errentetatik elite ekonomikoen eskuetara. Azken batean, boterearen konzentrazio bat eta dirua geroz eta esku gutxiagotan pilatzen ari da, ez? Eta ikusten ari garena da, lapurreta hau areagotzen, larriagotzen ari dela, bizitzaren garestitzearen ondorioz, soldatek eta pentsioek erosahalmenean izaten ari duten galeraren ondorioz, eta baita ere zerbitzu publikoen eraispenaren ondorioz, ez? Pobrezia asko eta azkar hasten ari dela. Hartzen badegu azken 13 urtetan gertatutakoa 40% hazi da pobrezian erortzeko arriskuan dagoen pertsonen kopurua. Gaur egun 330.000 pertsona dira horiek Hego Euskal Herrian. Ostiralean Italiako gobernu neofasistak dekretu bat onartu zuen. Dekretu horren arabera gobernuz kanpoko erakundeek Mediterraneo itsasoan erreskatatu dituzten migratzailerik zaurgarrienak porturatu ditzakete soilik. Hortaz, Alemaniako SOS Humanity erakundaren itsasontziak 154 migratzaile porturatu zituen astelehenean Katanian, baina 35 ontzian daude oraindik ere. Berdin mugarik gabeko medikoak taldeak 357 etorkin porturatu ditu leku berean, baina 215 migratzaile daude oraindik Norvegiako bandera duen ontzian. Egoera lan, itsasalbamendu humanitarioak erabaki du Aita Mari itsasontziaren misioa behin-behinean atzeratzea, Castelloko itsas kapitaintzak hala eskatuta. Euskal Herriko erakundeak ohar batean azaldu duenez, kapitaintzatik esan diote, Italiako gobernuaren jarrera hobeto ezagutu arte itxarotea komeni dela. Bada egoera zein den hobeto ezagutzeko konexioa egin dugu gaur Itazkun Harriaran Eskifaiako kidearekin. Azkenik humanitiko jende guztia atera zuten, Jehobarentzeko jende guztia ere, eta Reisabot bebai. Laugarren itsasontzia, Ozean Bikin, honei ez dutze porturik eman, eta bere erabaki Frantziaruntze ateratzea, orain Korzegako inguruti dabil. Osasun arazoagatik gainera bakazioren bat egin behar dauela informatu du. Baina, egoera benetan larria da, eta oin bereientzako behar dago tentsiogunea pixkatez, Italia eta Frantzian arteko ikamika hori nork eman beharko lukeen portu seguru hori. Bestaldetik aurtengo agintaldi erdiko hauteskundeek aspaldidaniko garrantzirik handiena dute, Ameriketako Estatu Batuetan herrialdea erabat polarizatuta dagoen honetan, bi errealitate neurtzekotan baitira, batetik Joe Biden presidentearen eta haren neurrien ospea, eta bestetik Donald Trump estatuburu ohiaren eta haren aldekoen indarra. Hori kontuan harturik bostek balioko dute Bidenen agintaldiaren bigarren zatia zailtzeko eta Trumpen itzuleraren oinarria finkatzeko eta behin-behineko emaitzen arabera
arabera, badirudi bi gertakari horiek bai estatu egingo direla hein handi batean bada ere. Hala ere, hauteskunde gaua ez da errepublikanoek espero bezala iragan, ez baitirudi aurreikusitako garaipen lasai eta handia lortuko dutenik lehen zantzuen eta analisien arabera. Ordezkarien ganberan aurretik doaz eta dena aldeko dute gehiengo osoa lortzeko, nahiz eta ziurtzat zeuzkaten lehiatako batzuk ez dituzten irabazi eta beraz aurreikusi baino alde txikiagoa aterako dieten demokratei. Senatuan berriz alderdi demokrata espero baino hobeto ari da eta eserlekuen gehiengo osoa biltzea ez zaio ezinezko bilakatu, nahiz eta oraindik goizegi den behin betiko emaitza ziurtatzeko. Eta lerro gurekin bukatzeko gurera bueltan, Zinemi Bilboko dokumentalen eta film laburren jaialdiak 158 film proiektatuko ditu bihartik, hilaren 18ra bitarte erabat aurrez aurrekoa izango da aurten berriro. I would have come also without this award. Okay. We are looking for cinema, so we want to see. Esan dugu eguneko argazkian memoria eguna da gaur eta horren karietara hainbat izan dira dagoeneko burutu diren ekitaldiak, bestak beste gatazkaren ondoriozko biktimak izan dituzte gogoan, memoriaren eguneko ekitaldietan Eusko Legebiltzarrean 2 minutuko isilunea egin dute PP, Ciudadanos eta Vox ez beste alderdi guztiek. Memoriaren egunaren atarian, Jose Barrionuevo barne ministroiak El País egunkariari eskainitako elkarrizketak sortutako polemika izan da nagusi, izan ere Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan duen ordezkaritzak aurrea hartu nahi izan dio terrorismoaren biktimen aldeko memoria egunari eta egunaren bezperan ekitaldia antolatu du Portugaleteko udaletxean. Hor, gara existitu izana, gaitzetzi du honek bada goiztu honetan Gorka Urtaran, Gasteizko alkateak eta Denis Itsasok memoriaren plaza inauguratu duten, Gasteizen bertan postetxaren eta terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroaren atarian kokatuta dago. Hala ere gaurkoan Itsasok ez du Barrionuevoren adierazpenen inguruko adierazpenik egin eta eskaini duen hitzaldian plazaren simbolismoaz eta esanahiaz aritu da. Urtaranek ordea Barrionuevoren hitzez esan du inpunitatea gogor zigortu egin behar dela. Memoria egunaren testu inguruan Gasteizko udalak memoriaren plaza inauguratu du. Postetxearen eta terrorismoaren biktimen oroimenezko zentroaren aurrean hain zuzen ere. Bertan zenbait alderdiko kideak izan dira, Gasteizko alkatea eta Denis Itsaso, Espainiako gobernuaren ordezkaria. Itsasok nabarmendu du plaza honen simbolismoa eta esanahia. Oroimenaren plaza hiriaren erdi-erdian, iraganean nahigabea eragin zuten bidegabekeria guztien oroigarri izan nahi duten espazio oroitarazle berri bat da. Biktimak utzi zituzten bidegabekeriak zeinen duintasuna memoria politika publikoekin eta horrelako espazio publikoekin babestera behartuta gaude. Memoria egunaren atarian, Jose Barrionuevo barne ministro ohiak El País egunkariari eskainitako elkarrizketak sortutako polemika izan da nagusi.
Deniz Itsasok asteazkenean adierazpen horiei erantzun zien, Portugaleten antolatutako ekitaldi batean. Itsasok galen existentziak gaitzetsi du, eta estatuari zinezgarritasuna eta legitimitatea kendu zizkiola adierazi zuen. Era berean, Gorka Urtaranek Memoriaren plazaren inaugurazioan azpimarratu du inpunitatea gogor zigortu behar dugula. Oso harrigarria da eta deigarria da, beraz, politiko ohi batek aldarrikatu nahi izatea bere erantzukizuna edo bere protagonismoa estatuko gertaerarik zikinenean. Eta hori egiten du impunitateari esker. Impunitateak min handia egiten die biktimei. Eta beraz, impunitatearekin bukatu behar dugu. Enparantza hau topagune eta erakusketak biltzeko gunea izango da. Izan ere, biktimen oroimenezko zentroaren aurrean kokatuta dago. Hauek ez dira izan ostegun honetan jaso diren ekitaldi bakarrak. Etxeratek ere elkarretaratzea egin du kartzelan hildako 35 euskal presoak eta sakabanaketak eragindako istripuen ondorioz hildako 16 senideak ere biktima gisa aitor ditzatela eskatzeko. Espainiako Gobernu Ministroi Jose Barrio Nuevoren adierazpenek eragindako arabotsaren erdian, Foro Sozial Iraunkorrak Eusko Legebiltzarrean aurkeztu du estatuaren biktimak, asimetriatik berdintasunera txostena. Eneko Kaie idazkaria pozik agertu da ministroiaren hitzek eragindako erreakzioarekin, biktimek jasandako birbiktimazioaren mailan egon delako. Hala ere, Foro Sozialak gogorarazi du estatuaren biktimak birbiktimazatu egiten dituztela oraindik ere. Indarkeria zikloko giza eskubideen urraketen biktimen eskariak izeneko txostena aurkeztu zuen atzo Foro Sozialak Gasteizko Legebiltzarrean. Oraindik diskriminazioa existitzen dela adierazi zuten eta horren arrazoi gisa identifikatu babesik ezan hobetu beharreko politika publikoak eta ez jakintasun soziala dokumentuak azpimarratzen du oso garrantzitsua dela giza eskubideen urraketak jasan dituzten pertsonak errespetuz entzutea, haien esperientziak ezagutarazteko eta haien testigantzak gizarteari helarazteko. Horrekin batera, gertatutakoa belaunaldi berriei transmititzearen garrantzia nabarmentzen da txostenean, topaketen, hitzaldien edo film edo dokumentalen ekoizpenaren bidez. Era berean, Nafarroako Parlamentuko lehendakaria den Unai Uhaldek harrera egin zion atzo Legebiltzarraren egoitza Nafarroako pertsona torturatuen sarearen ordezkaritza bati. Ordezkaritzak aipatu zuenaren arabera, bileraren helburua izan zen ikasturte berriaren lan agenda aurkeztea hartutako konpromisoak errepasatzeko eta tortura nahiz tratutxarren kasuen errekonozimenduaren inguruko aurrerapenak aztertzeko. Bestaldetik Nafarroatik mugitu gabe, aipatu dugu dagoeneko Nafarroaren egoerari buruzko osoko bilkura berezia. Nafarroako Gobernuko lehendakariak azpimarratu du legealdi hasieran egindako akordio programatikoan jasotako neurrien 89 bete dutela eta zailtasunen gainetik hitza bete dutela.
Nafarroako hauteskundeak ospatzeko 6 hilabete besterik ez direla falta, foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida ospatu da parlamentuan. Maria Txibite lehendakariak eman dio hasiera ostegun eta ostiral bitartean aurrera eramango den saio bereziari. Señorías y soldados, agradecida reconocimiento a la seguridad social y alto grado de cumplimiento del acuerdo legislativo me llevan a afirmar que este gobierno cumple, actúa y lidera, y lo hace desde una mirada de progreso, desde unas claras prioridades sociales, desde un compromiso con el crecimiento justo y la prosperidad compartida. Pero somos un gobierno que vive en la realidad y que no cae en la trampa ni de la soberbia ni de la autocomplacencia. Osoko bilkura berezi hau aukera ona izan ohi da momentuko argazki politikoa ateratzeko eta gobernuaren eta alderdien posizioak azaleratzeko. Ekarri duen horretatik guztiatik, harro gaudela ere bai egin den lanaz, izan ere positiboki eta oso zentzu aurrerakoian lana egin baita. Oposizioak aldiz bestelako iritzia du legegintzaldi honetan gobernu taldeak aurrera eramandako lanarekin. Desde luego constatar que no hay un gobierno que desde luego tenga un plan para esta comunidad y por lo tanto eso es lo peor que puede tener una comunidad, un desgobierno que es lo que tenemos en la comunidad foral de Navarra. Gaurkoan berriro entzun dugu autokonplazentziaz betetako eta autokritikarik gabeko hitzartzea gobernuaren lehendakariaren aldetik, gobernu honek hainbestetan egiten duen bezala. Foru komunitatearen egoerari buruzko eztabaida sakon eta luzean Nafarroako parlamentuan ostegun eta ostiral honetan aurrera eramaten ari dena. Aldiz Nafarroatik datozen berriekin bukatzeko, aste honetan Iruñako Iturrama auzoan Ezpala tabernak jasandako erasoaren harira, auzokide batzarrak manifestazio deialdia luzatu du, bihar arratsalderako Bartzelona eta Osasuna futbol partidua baino ordu batzuk lehenago, 30 bat txanodun talde batek taberna eta bertan zeuden pertsonak erasotu zituzten. Eraso fasistatzat hartu dute auzokideek eta tabernaren aurkako kasu isolatua ez dela salatu zuten atzo arratsaldean ospatutako batzarrean. Ezpala tabernak jasandako eraso fasista salatzeko manifestazio deialdia luzatu dute ostiral honetan Iturramako auzokideek. Batean hori ikusi genuen barruan zuden bezeroak korrika atzeko partetik eskapatzen. Nik babestu nintzen bonbona butano batekin, batek klabikula apurtuta eta besteak kolpeekin eta horrela, baina ongi. Atzo arratsaldean jendetza batu zen Iturramako auzo batzarrean gertatukoari irakurketa eta erantzun kolektibo bat emateko. Argitu zutenez, eraso hau ez da kasu isolatu bat, izan ere azken urteetan Ezpala taberna jazarpen fasisten jo puntua izan da behin baino gehiagotan. Eskuinanen jo puntuan, espainolisten jo puntuan, taberna hau, eta eraso fascista bat izan zen azkenean, antza denez, naiz eta futbol parte baten kontestuan gertatu izan den, guk beste zabaltasun batetan ere kokatzen dugu eraso hau. Azken gertakizuna instituzioetatik ez datorren erasorik handiena izan dela aipatu dute, baina ez bakarra. Izan ere polizia espainiarrak Iruñean duen ordezkaritzaren brigaden zein Iruñeko udaltzaingoaren sarekadak eta tabernaren kontrako jardun itogarria salatu dute. Kezka ere nagusi da egun argi 30 lagunez osatutako talde batek taberna erasotzea eta ezerrez gertatzea posible ikusten dutelako. Atzo egin genuen bilkura txikitxo bat eta ikusi genuen nola zegoen beharra auzo moduan gertatutako guztiari erantzun bat emateko. Eta orokorrean Ezpalak pairatzen ari duen fasismo kontinuari, erantzun bat emateko orduan egin genuen auzo deialdia. Ostiralean beraz arratsaldeko 6:30 erasoa salatzeko manifestazioa eginen dute Iturrama fasismoaren aurka lelopean bulebarretik abiatuta. Ekonomia arlora salto eusko Jaurlaritzako ogasun sailburu Pedro Azpiazuk lehen bilera erronda egin du oposizioko alderdiekin eta pozik agertu da 2023ko aurrekontu negoziazioan marrak gorririk ezarri ez dutelako. Azpiazuk adierazi du Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek proposamen zabalak eta kuantifikatuak egin dizkietela eta horiek aztertzeko presta agertu da. Euskal Herria Bilduk 30 proposamen aurkeztu dizkio sailburuari, denera 450 milioi euroren aldaketak eragingo lituzkete horrek. Elkarrekin Podemosek berriz eskatu du aurrekontuak 511 milioi euro handitzea zerbitzu publikoak indartzeko.
Besteak beste Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemos iuk fiskalitatearen gaia ere izan dute hizpide. Euskal Herria Bilduk progresibitatean eta aberastasunaren birbanaketan sakontzeko ezinbestekotzat jo du aldaketa bat sustatzea eta eztabaida publiko bat abian jartzeko konpromisoa eskatu dio Jaurlaritzari. Elkarrekin Podemos iuk berriz hartzen diren neurrietan proportzionaltasuna lortzeko urratsak eskatu ditu. Besteak beste pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren deflazioan biek baina azpiazuren ezetza jaso dute ez delako horretarako garaia. Gauzak horrela fiskalitatea hizpide konexio egin dugu gaur Niko Kuenka ekonomistarekin. Europa mailan ere ematen ari da fiskalitatearen eztabaida eta planteatzen diren ereduez aritu zaigu Niko Kuenka adi. Fiskalitatea zergak azken batean foru ogasunen menpe daude. Esan, bi negoziazioa lotzea ez dio zentzuan derbi ikusten, azken besteak beste, atorren urtean hauteskundeak egonak, hau da, batzar nagusiak desegingo dira eta batzar nagusi berriak aukeratuko ditugu maiatzean, Nafarroan gauza bera gertatuko da Nafarroko gobernuarekin, baina hemen erkidegoan foru hauteskundeak egonda eta batzar nagusiak izan da lurralde bakoitzaren zerga politika ezartzen duena, momentu honetan lotzea Eusko Jaurlaritzaren aurrekontu negoziazio hori eta fiskalitatea ez dio zentuen dira ikusten, azken batean kompetentziak, eskuduntzak ezberdina direlako. Aramaio eta Eskoriatza artean parke eoliko bat eraikitzeko daukan proiektua aurkeztuko du Statkraft enpresak azaroaren 16an Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko itxaraz deitu diote proiektuari eta egun horretan herritarrei parkearen nondik norakoak azaltzeko asmoa duela ere iragarri du enpresak. Azaldu duenez energiaren sozializazioa, euskal industriarentzako 0 kilometroko horridura eta lankietza publiko pribatua dira proiektuaren oinarriak. Dagoeneko Azpeitin egin bezala Zestoako udala ere bildu da herritarrekin. Statkraft enpresak Azpeitia, Errezil eta Zestoa artean eraiki nahi duen PSP proiektu eolikoaren inguruko azalenak emateko. Azpeitiko udalak esan zuenez, ez daude proiektuaren alde itxuan, baina nabarmendu zuen klima larrialdiaren aurrean ekiteko garaia dela eta Statkraften proiektuak eredu propio bat lantzeko aukera eman dezakeela. Jabetza partekatuaren bidez Zudan Arbeo lankidea izan da Mikel Arregi Zestoako alkatearekin. Zestoako udalak azaroaren 4an herri batzarra antolatu zuen PSP parke eolikoen inguruan herritarrei xehetasunak emateko eta orain arte jaso duten informazioa helarazteko. Bertan badirudi desadostasuna adierazi zutela eta kezka agertu dute proiektu honek eragin ditzakeen ondorioen aurrean eta Mikel Arregi alkatearekin egoteko aukera izan dugu hona hemen kontatu diguna. Aztertzeko pres gaude, hori hasiera zeretik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala. Baina aitortuta, baukagola gure kezka eta momentu honetan egila da, posizio kritiko batean gaudela. Azterketan arabera ezinezkoa da, bide hori erabat egokitu, aldatu lur mugimendu hondirik egin gabe eta sarerako eremu urbanistikoan ere aldatu gabe, hortik ezin da tamaina hortako ibilgailurik pasa. Eta gero lehen esan detena, azpimarratu nahi dut, hau hemen konsensu orokor bat behar dugula. Konsensu orokor bat behar du, bai eremu politikoan, instituzionalian eta eremu sozialian ere. Bestaldetik azaroaren 27ko manifestazioara deitu du Gurasosek beste hainbat eragileen babesarekin Zubietako erraustegia ixteko eskatu eta kontrol demokratiko zorrotza aldarrikatuz Donostiako kursaletik hasiko da eguerdiko 12etan orain bai gelditu elkarrizketa konponbidea lelopean. Horrez gain hurrengo asteetan atxikipen gehiago lortzeko kanpaina bat abiatuko duela esan du Gurasosek eta hezkuntza arloan ere eztabaida pizteko proposamena egingo duela.
erraustegien proiektuak porrot egin du. Ez du bermatzen, ez osasuna eta ez ingurumena, kutsadura handia dago, eta gelditzeko unea da. Eta mobilizazioez aipatu dugu hilaren 19an mobilizatzeko deia egin du Eskubide Sozialen Kartak Hego Euskal Herriko hiriburuetan. 2021 batean Hego Euskal Herrian 103.000 pertsona baino gehiago zeuden pobretze arriskuan. 2008an baino 144 gehiago. Pobrezia asko eta azkar hasten ari dela. Bilakaera goranzkoa da gainera, hau da joera estrukturala dela ohartarazi du Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak. Errenten eskualdatze bat ematen ari da, langileen errentetatik elite ekonomikoen eskuetara. Azken batean, boterearen konzentrazio bat eta dirua geroz eta esku gutxiagotan pilatzen ari da, ez? Horrela, kartak eskatu du aberastasunaren bidezko banaketarako zerga erreforma bultzatzea, soldatak eta pentsioak KPIaren arabera eguneratzea, 1.400 euroko gutxieneko soldata, 1.260 euroko gutxieneko pentsioa eta soldata eta pentsio arrakala amaitzea. Halaber, Eusko Jaurlaritzak ez duela diru sarrerak bermatzeko errentaren 2008ko legea aplikatzen salatu du plataformak. Araudia aplikatuko balitz, horren beharra daukaten pertsonek hilean 300 euro gehiago kobratuko lukete aurten. Iruñea eta Gasteizko gobernuen politika publikoen norabide aldaketa baten beharra aldarrikatu dute eragileek eta bizitaren pobretzearen erantzunle ere jo dituzten. Ez litzatekela posible izango, gobernuen aldetik eta alderdi sistemikoen aldetik, hau ontzat emango ez balitz. Azken batean ez dagolako ez ausardia politikorik, ez borondate politikorik egoera honetara ekarri gaituzten politika publikoen norabidea aldatzeko, eta hori, ikusi besterik ez dago, gobernu desberdinek aurkeztu dituzten aurrekontu proiektuetan, ez? Egoera horrela, lan, pentsio, bizitza eta zerbitzu publiko duinen alde, eta aberastasunaren banaketa justua eskatzeko mobilizazio dinamika abiatu zuen kartak, eta hori aldarrikatzeko azaroaren 19an Hego Euskal Herriko hiriburuetan protesta egingo du plataformak. Epaile segizioak etxetik aleratu behar zuenean Leihotik salto egin eta bere buruaz beste egin zuen Amaia Egainak 2012ko azaroaren 9an Barakaldon 53 urte zituela, isilpean eraman zuen hipoteka ordaintzeko zailtasunak zituela eta CaixaBanken ohartarazpena jasota zuela. Haren suizidioak euskal gizartea astindu zuen, Egainaren hilotza jaso zuen epaileak, lehenik eta alderdi politiko eta gizarte eragile gehienek ondoren askotariko ahotsek salatu zuten etxe kaleratzen bidegabekerian, baina handik 10 urteran arazoa ez da desagertu eta haren ezkutuan gertatzen ari da atzo Berriotxoak eta Argitan elkarteek gaitzetsi zutenez, erakunde publikoei egiazko inplikazioak galde egin zieten. Kulturarlora jauzi munduan zehar ematen diren giza eskubideen urraketak ikusarazten dituen ariak zinemaldiaren baitan Afrikaren inguruko eguna danduko dute gaur urraketen aurrean antolatutako erresistentziei leku eginez Indestructibles dokumentala proiektatuko dute Hernanin Kulturarteko plaza feministan. Udan Arbe lankideak emango dizkigu jarraian xehetasun gehiago.
Hernaniko udalak Ariak erresistentzia istorioen zinemaldia antolatu du lehen aldiz eta azaroaren 13 bitartean hainbat film eta dokumental proiektatuko dituzte kulturarteko plaza feministan. Ostegun honetan esaterako Indestructibles filma proiektatuko dute eta bertan izango dira 2 zuzendariak. Ondoren jarraian filmaren ostean solasteko aukera izango dute 2 zuzendariekin eta film horretan aipatu dezakegu Afrikako haurren zenbait historia aipatzen direla. Munduan zehar ematen diren giza eskubideen urraketak ikusarazten dituen Ariak zinemaldiaren baitan Afrikaren inguruko eguna landuko dute ostegun honetan. Urraketen aurrean antolatutako erresistentzia hileku eginez Indestructibles dokumentala proiektatuko dute Hernanin kulturarteko plaza feministan. Dokumentalean Xabier Aldekoa eta Alfons Rodriguez zuzendariek Afrikako gaztei buruzko bestelako begira bat islatzen dute. Hain justu filmak haurren 5 historio kontatzen ditu, Afrikaren erronken eta lorpenen isla gisa. Behin filma amaitzean 2 zuzendariekin egoteko aukera izango da gaia sakontzeko. Ariak erresistentzia istorioen zinemaldirako sarrera doakoa da, beraz animatu eta bertaratu. Eta horrela iritsi da albistegiaren bukaera, lehorroguretan aipatu bezala gaurkoan Inigo Bansola Energiaren Euskal Erakundeko zuzendaria izan dugu magazinean gonbiatu nagusi gisa, eolikoak izpide bada elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegu gaur. Ta honekin besterik ez uraldetik hauek izan dira eguerdiak, gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondizan eta bihar arte. Orduiak marraztu ditu nire telefonoak bere kristalean. Behin da berriz aurkitu zaituta guztien letren korapiloan, baina gaur ez dakit nondik hasita nondik bukatu, ez da aterperik hiriburua lotzetan. Eta gunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurean daukagu Inigo Bansola, Euskal Energiaren Erakundeko zuzendari orokorra da bera, eguerdion. Eguerdion, Leira. Beno, zer moduz doa energiaren merkatua gaur egun? Bueno, nik esango neuke korapilatzu ez da, eta oso gora beratzu, bai, energiaren merkatue, baldintzatute da, oso baldintzatute da, kanpotik jatorku zen erregaieri, eta orduen horrek zer esan ondixe duke. Eta ez bakarrik kontsumitzen dugun energia horri dago kixonez, baizik eta erabilerari dago kixonez, ze premina daukeun, ez da? Eta ikustie besterik ez da, zelako udeuena edo udazkena eukitzen gau esan, eta horrepe eragin ondixe duke, ez? Kasu honetan onerako, ze gure etxe bizitzetan, energiak itxia hobi dugu, ez da? Eta horrek prezioaren gan eragine dauka. Prezioak aipatu dituzula gorakada nabaria izan da azken aldien, eta energiaren garestitzea arintzeko asmotan hainbat neurri hartu dira, eraginkorrak izaten ari direla esango zenuke? Hombre, nik esango nukena da, bai geure kontzientziz eta bai lehen aitzetu duten modure eragile desberdinen ondorixoz, bai ikusten gabizela energia kontsumo baju bat eukitzen gabizela momentu honetan, faktore desberdinek sortu ez edo eragin euki izaz, ez da, eguraldixe edo industriak berak be kontsumo gitxea daukela. Eta baitxe be, regulazioek berak be eragin euki dau, esate baterako kogenerazioen gelditxute gondie, horrek egiten duena da, gaz kontsumue murriztie. Ikusi dugune da, etxe bizitzetan industrian kontsumo egetxe indala, gazaren kontsumo egetxe indala, baina era berien ikusi dugune da, argindarra, energia hidrauliko oso gitxi dauen lez, argindar asko sortzen dela gazaren erabilpenaz, ez da, eta hor gorakada bate onda. Orokorrien jetxiera txiki bat euki dugu.
energia... Ditzakeela, ala uste duzu? Bueno, kontu neuki bidana da, hemen momentu honetan dauzena proposamen desbardinek. Bata da, Espainiako ministeritzak proposatu dauena, eta ez da Europar Batasunetik proposatzen dana. Gure posturi edo gure ikuspegixe da askoz justu hau edala Europar Batasunek proposatzen dabena, eta hemen bai argi itxi nahi neuke zegaitxik. Espainiar gobernuek proposatzen dauena da enpresen sarreren gaineko zerga bat jartzia. Baina, karo, sarrerengan zergak ipintxia ez dakizunien ze urteera edo ze galera egon leiken, horrek eragin eskorra eukileik enpresangan, ez da. Beste kontu bada Europak proposatzen dauena. Irabazixen gainien zerga bat jartzia. Eta gainera, irabazi horrek izen da izala egoera ezoiko honen ondorixoz jasotako irabazixen gainien. Orduan, hori oso zehatzak izen bigara eta gainera gauza delikatu eda. Azken baten, zure galderan ondo esan dozu modure, eragin eukileike inbertsioien ganbe bai. Eta kontu neuki bidugu, inbertsioik egiteko orduen, beste baliokate handi batengan eragin eukitzen gabizela, eta baliokate handi batengan eragin eukitzek nahi dugu esan lanpostuen ganbe eragin daukela, eta danok nahi dugu lanpostuek eta onak mantentzi, ez da. Orduan, Europar Batasuneko proposamen horren ondorixoz egongo litzateke zan irabazisek, zan digun zerga bat jartzen bada irabazisen gainien, irabazi horrek beti egoera ezoiko honen gainien eragine daukenak, baitxebe nahi dugune da horrek zergak jasoten dan hori gizartean xaurgarritasuna ondixe dauken pertsonengan eragine eukitxia eta zelanez industriarengan onura bat izatea. Ez da izela edozein lekutara bideratu diru hori, baizik eta nitxo edo gune berezi batzuen gana. Bizi dugun egoeran azaleratu da, energia berriztagarrien beharra, Euskal Energiaren erakundearen aldetik zenolako estrategia eramango da horrera proiektu berrietan? Euskal Energia erakundiek hil honetan 40 urte betete ditu, eta azkenengo 40 urte honetan estrategi desbardinak izendatu edo definidu eta onartu dituzta. Azkena 2016 urtien izen zen, eta gaur egunean ez da zalantzarik, ez? Estrategia horrek bultzatzen gaitxune da geroz eta energia berriztagarri gehiago jartzera. Energia berriztagarri gehiago jartziak nahi dago esan erregai fosilekiko geroz eta dependentzi gitxiago eukitxia. Horrek onura bi nabarmen dakarz, batetik ingurumenarekiko onura bat dakar, ze ez dau isurketarik, aldaketa klimatikoaren gan eragin eukiko dauen isurketarik, hori alde batetik, eta bestetik zelanez, gaur egun argindarran prezisue sartzeko orduen sistema marginalista bat dau. Sistema marginalista horretan, azkenengo teknologia prezisue jartzen dauena, zoritxarrez azkenengo boladan ziklo kombinatuek, gaza erreten dauen ziklo kombinatuek da bizizeten. Horrek zer nahi dugu esan, gazarekiko dependentzia handi bat dauela argindarraren prezisuen. Zenbat eta berriztagarri gehiago jartzen dugu zen, ordun eta gitxi hau eskonduko da sistema marginalista horretan ziklo kombinatue. Horrek nahi dugu esan, teknologia berriztagarrisek badauke eragina, horrek jarriko dauela prezisue. Eta horrek jartzen badabe prezisue beti izango da baju hau ez, teknologia honek oso kompetitiboek die, eta beste batzu baino merkiagoak dira. Zenolako formulak lehenetziko dira, orain arte lehenetzitirelako proiektu publiko-pribatuak, bide horretik jarraituko duzue? Horretan dihar dugu, beti siniztu izan dugu kolaborazio publiko-pribatuan, bere fruitu oso onak emote itxuleko, baina horrek, esan daigun da, nik ustot zure galderia hortik doila, gauza bada, proiektu ez zelan burutzen dan, eta publiko-pribatue izetiek, nahi dago esan, baitxebe, norbanako epe parte hartu aldo gule pribatu lez. Eta baitxebe, industriak parte hartu lehikela, kontsumitzen dauen industriak parte hartu lehikela, edo zelan ez, oin arte asko ezagutu dan eredue, energetikak eurekoe parte hartzi. Ez da, kontu neuki bida, muskulu bat bidala proiektu honek
bultzatzeko. Guk oso argi daukeune da, hemen eitzen dugu zen proiektuak, eta proiektu handixek bebi dugu, oso kontsumitzaile handixe gara, energiaren kontsumitzaile handixe gara, energia asko bidugu, bai gure industriarako eta bai gure sistemarako, gure etxe bizitzetarako bai. Proposatzen eta bultzatzen dugu zen proiektuetan, pribatuek egon zeinez, argi daukagune da, bertoko industria eta bertoko herritxarren onurarako izen bidala sortzen den energia hori. Lehen esan doitxuten erizpide gaitxikaz, eta bai badaukagun erronkie da, eta eztabaida zabal bat emoten da bil, oso eztabaida aberazgarrixe gainera, zelan parte hartu behinken herritxarrok proiektu horretan. Bai inbertzorelez eta segaitxikez, bai energia horren kontsumitzailelez. Baina argi itxi nahi dutena, guk parte hartzen dugun proiektuetan gure baldintza ezbairik bako baldintzie, beti da, berton egongo dien proiektuek, bertoko kontsumo premiak asetzeko izen bidabe. Dena den gertatu izan da, ez? Esku pribatuen esku gelditzea proiektu horiek, naiz eta finantzak eta publikoaren zati bat izan ere, nola ikusten duzue hori? Esku pribatuetan, guk, ja urte piloa daraigu, bai publiko eta pribatuetan parte hartzen esan digun, enpresa pribatuek dio, baina gure esku hartzi egoten da eta parte hartzi edo. Parte hartze horretan, segun eta ze portzentei daukeon, enpresa horrek onurak badaukaz, portzentai horretan jasoten dugu onurak, ez da. Eta lehen esan dutena, honako proiektuek bultzatzeko orduen eragile pribatuen premine badau, ez? Eta bai kanpotik jatorkusenak edo berton dago esan enpresak, inbertitzeko goze hori eukitxie oso ona da, ze proiektu honak bultzatzea itxuez, eta erakunde publiko bat, Euskal Energia erakundielako erakunde publiko batek parte hartzen badu horretan, hor dago esan onurak, esan digun etekinek erakunde publiko horretara jongo die. Kasu honetan, ebera. Baina lehen esan duten baldintzapien energia hori gure herritxarren gana zuzenduko da. Ez litzateke posible izango agian soilik proiektu publikoa izanik hori albidetzea esaterako prezioen nolabaiteko muga bat edo... Bueno, prezioen gainen, gauza bada, erakunde publiko batek proiektuek bultzatzie, hori ondo dau, oso baikorra da gainera, baina energia sistema bat dau eta merkatu bat dau. Bai publiko izen, zein pribatu izen proiektuek bultzatze itxunek, merkatu baten barruan jokatzen dau. Merkatu horren arauek aldatzen espadie, bardin izango da publiko zein pribatu izen, ez da? Argi dauena da, etekinek baldin badauz, diru etekinek badauz, diru hori erakunde publiko bada, erakunde publikoetara bueltauko da, eta hor, herritxardanok izango gara onuradun, ez? Eta erakunde pribatuetan badau, pribatu horren bazkidien gana jungo da, hori etekine, hori edo zeinedak izen kontu bada, ez da. Statkraft enpresak proposatutako bi parke eolikoak baita ere zerezana eman dute, ez dakite zuekin parte hartzeko eskua luzatu dizuen? Bai, esan digun eskua luzatu eurekin hartu emona daukau, hartu emona gainera, eta proiektu zehazten junala, baztertzen jungo gara. Beste proiektu desbardin asko etorten jakuzen modure, eitzen dugune da, aztertu bida moduen, ikusi benetan behon uragarritxe izen leiken edo ez, eta gero, uni eta egoerie egokixe emoten bada, zalantza barik, parte hartzea. Statkraft, beste batzuk lez. Eztabaida handi bat sortu da momentu honetan, Statkraft enpresa publikoa dalako, baina enpresa publikoa da, kanpoko enpresa publikoa da, ona dator, argite garbi, euren estrategi planien eukiko itxu esan proiektuek burutzera, eta hor, Euskadin dauz momentu honetan proiektu bi, baina Espaini mailan beste proiektu batzu dugu ez, Europa mailan eta mundu mailan, ez da? Eta guk esaten dugune, bai Statkraft eta bai iseindargu eitzen gabizenak edo eta beste proiektu batzuk izenik aitzetu barik, ondo torrizek izango diez, azken baten danen premine daukau, eta Statkraft zelan ez,
baldintzak beteten boitu, zalantza barik, ondo torrexe izango da, ze premine daukau. Zein baldintza izango litzateke Baldintzak dino da nien da, edozein proiektu burutzeko orduen, bete bidie ingurumeneko baldintzak, zalantza iparik, hor neurri zuzentzaile batzuk ezartzen die, araudi bat dau, araudi horri beteten badau, noski, ondo torrexe izango da, ze lehen esan duten modure, derrigorra daukau gure mix energetikoe, barriztagarrixen aldea aldatzi, ez da. Hor, energia kontsumitzailea ondixe garinez, proiektu asko biko dira. Eta behin baino gehiagotan irakurri dut gainera, ez da, zelan, hasi gaitxezan geure etxeko teilatuetatik, eta bai, oso ondo, gure etxeko teilatuetan jarri ginkez plaka fotovoltaikoek, baina horrek emongo oskun argindarra ez da izango dauen eskari dana asetzeko gai, ez da gitxi hau be. Itxe agabiz, komunitate energetikoek bultzatzen gure kasuen gainera, Mondrago Italdi eta Eberen artien, ekiola ekimena bultzatzen gabiz. Hori oso garrantzitsua izango da. Beste enpresa batzupe, komunitate energetikoek bultzatzen dabiz. Ondo torrexe izen da izela, ekian proiektue, Euskadiko parke fotovoltaikorik handixena bultzatu gendun, enpresa desberdinen parte hartziaz hori ondo torrexe izango da. Baina horrek die, batzuk die oso kilobatio gitxikuek, beste batzuk megabatio gitxi batzutakuk, eta bestiek megabatio gehixeutakuk. Eta danak bidoguz, benetan mix energetiko hori eraldatzeko. Horregaitzi dinot, proiektuek datozenak baldintzak beteten boitxu ez, ondo torrexek izan da izala. Guk geuk proiektu batzuk bultzatzen hasi ginen parke eolikuen arluen, eta ikusi genuen ingurumen baldintzak ez zitu ezela betetan, eta esan genuen, saiakera bat egin dugu, ikusten da ez dela betetan, atzera egin dugu. Beste batzutan ikusten da posible dela, baldintza dana beteteko gai bagara, aurrera burutuko dugu, edo bultzatuko dugu. Trantzizio energetikorako bide hori moteldu egin da, bizi dugun egoeraren ondorioz? Nik, hemen, hausnarketa bat luzetuko neuke. Egixe da oso epe laburrien, Ukrainiako inbazioian ostien ikusi dela, presisuek goruntz eitxiaz aparte, Europan dependentzia energetiko handi bat dauela, eta Alemania esate baterako ikustio besteik ez dago, ez da? Euken politika bat, energia nuklearra kentzera, ikatzetik datorren argindarra kentzera, eta oinarritzen zen batipat energia berriztagarrixetan, eta zer esanik ez Rusiatik etorren gazien, ez da? Eta oin momentuen horrek, ibilbide horrek etengo hor bat eduki dau, eta iketza da bizera biltzen batez be, gaza aldanik eta gitxien, ze Rusiatik ez jator gaz hori, eta gainera ez deuke beste baliabiderik gaza jasoteko, eta nuklearrien moratoriak luzetu itxu ez, edo esan daigun, eten da esan erabiltzeko aukera horrek, oin zabaldu india. Horregaz zer nahi otezan, momentu honetan, sekulako isurketak emoten da bizela, ez? Batipat Europa Zentral eta Iparrien, Iparra Alemaniar arte, beste kontu bat da Suedia eta Norvegia eta horrekia beste kontu bat dira. Hori epe oso laburrian, baina eraberien ikusten dena da sekulako preminie dauela eta gu geu holan bizi dugu, energia barriztagarrixek, lehen azaldu dudazan arrazoien gaitxik, zemat eta bizkorrau jarri bidugu zela, ez da, erregai horrekiko dependentzia hori geizten juteko, eta nik usten dutena, naiz eta epe laburrien ikusi teknologia honek inderra hartu dauela, zoritxarrez, epertain baten energia barriztagarrixek hartuko dauela, benetako paper garrantzitsu bat, ez da, eta horrek bizkortu ingo dau, eta Europar Batasunetik pasan aztien betorrezan komunikat zelan, da bizela alegin guztisek egiten tramitazioiek energia barriztagarrixek ezartzeko geroz eta
labur hauek izateko epien, ez da, orduan eta bizkorra hau jarri izateko. Gurean ere egiten eta egingo diren proiektu eoliko fotovoltaiko eta berriztagarriak oroar baita ere lagundu dezakete ez, Euskal Autonomia Erkidegoan ere badugulako erronka hori, menpekotasunaren erronka hori oso altua delako. Zalantza hori, bai. Hola da, bai, menpekotasun itzela daukau, ez da. Gu gitxi gora bera gara independiente 10% baten Euskadin, beste 90% kanpotik jatorku, bai argi indar modure edo erregai fosil modure, ez da. Horrek, aspaldidanik emondozku zer pentsau, lehen esan dodana Euskadin gainera oso dentzitate handixe daukau lur zailarekiko, 307 biztanle kilometro karratuko, horrek zer nahi dago esan kontsumo, energia premia handixek daukau zela, eta erregai fosilekiko itzelesko dependentzia daukau, ez da. Industriak kontsumitzen dugun 26% industria kontsumitzen da, baina datu esanguratzu bat, 52% mugikortasune kontsumitzen da. Hor, proiektu panposo edo ondixek egin biharrien, guk geu gandik azitxe be, herritxarron gandik azitxe be, zer egin handi badaukau, gure mobitzeko erak aldatzeko aukerie badaukau, garraio publikoa gehiago erabilixez, edo bizikletak edo oinez gehiago einez. Urratzak eta ekintzak, nahiz eta txikisek izan, ekintza askokin ekintza handi baten ginkez da, eta hor gauza asko aldatu gehinkez. Azken galdera bat ere, transizio honetan zenolako pisua hartuko du hemendik aurrera gurean hidrogenoak? Uste dugu, eta gainera lotute doie berriztagarrien erabilera edo implantazioiaz batera, eta salduko naz. Hidrogenuek da vektore energetiko bat, hidrogeno berde bat, hidrogeno grise esate baterako, hidrogeno urdine gaur egunin, berton Bizkaixen, asko erabiltzen den energia itxurri bat da. Petronorrek berak, refinerixiek, bere prozesurako hidrogeno asko bidau. Baina, hemen kontu da, hidrogeno berde bat erabiltxie gaz naturala kentzen juteko, gure beira industrian, paper industrian, siderurgian, altzairu gintzan, gaz naturala, prozedura horrek ezin dire batzuk elektrifikatu, beraz, enbidugune da, gaz naturalaren ordezko bat sartuz, eta gaz naturalaren ordezko tariko bat, eta gainera garbixena dana, ze garbixe da euneko unian, eta hidrogenue. Baina, klaro, hidrogenuek merkatuko baldintzak bete biko itxu, prezisio kompetitibo bat biko dau. Eta horretarako, prezisio kompetitibo hori lortzeko bidugune da geroz eta berriztagarri gehiago. Da horrezan nahi dago esan, bat-ematek pentsaulik eta arrazo guztixaz gainera, baina berriztagarrixek sortzen dauen argi indar horren erabilera zuzena egingo dugu, hidrogenotik pasabarik, bai, baina geroz eta gehiago emobilitzateken unie, esango nukenik, da berriztagarri asko eukiezkero eta gainera berriztagarri horrek egongo di una batzuk kontsumuek eta sorkuntziek bat eitzen ez da benak. Zorkuntziek espadauke kontsumorik erabili geinke hidrogenue energia hori metatzeko. Energia sortu eta hidrogeno erara metatu, hidrogeno bat euki eta gero hidrogeno hori erabili. Horbe energia berriztagarri zen itxurri horren premia geroz eta gehiago daukau. Orduan, argi gelditzen dana da, nik esango nuke eztabaida honetan edo elkarrizketa honetan, hobeto esan da, energia berriztagarri zen premini daukeule, bai ala bai, hidrogenue bultzatzeko orduan bai. Eta gero hidrogenua eri dago kixonez baitxe be, gure ADN-ien betidanik eukidogune izen da, transizio energetiko hau bultzatu, mix energetikoa aldatzera jun, baina gure industria teknologi barri horretan be ondo kokatute egon daixela, ez da. Oilan gaz sektorien oso ondo kokatute dau, egonda betidanik, aerosorgailuen teknologian be bai, hidrogenuan teknologian be egon gaitxezan ondo kokatute, teknologia hori gero mundu guztira esporta balizateko.
Iñigo Ansola, Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari orokorra. Ezkerrik asko, gaurkoan gurean izateagatik. Ezkerrik asko, zego bai. Hurrengo arte.